Ezkerrak Euskarriko txapelduna ziklorrozean, ogiten duzatzen jaspikotan, lehenengo karra ziklorrozean, eta erakutsita maia oso honean zabentzala, zela egiten ere. Bai, ezkerrik asko, ba, lehenengo lasterketa, bueno, entrenatzen ondo sentitzen nintzen, eta ba, ez nekin nola sentituko nintzen gaur, eta azkenean irabazita, oseak oso pozik. Demora liberri bat aste arduzu, eta berez, esango gana, profesionaletan hasiera, bueno, utxinez, sentsazio onak ematen dituzu, ze profesionalen parean ibilizea. Bueno, azkenean hau ziklokrosa da eta gero ba errepidean beste egoerak emateia, baino ba hasiera ona denboraldiari, ez? Sorionak egor. Eskerrik asko.